Hasieran ez genukon garbi diska bat izango zen, edo bikoitza izango zen, baina pixka bat elkarren konbertsazioek eraman gaituzte, azkenean bi hainbeste musika zegoen erakusteko eta ondo sailkatuta bi zedetarako ematen zuten, bi adiskide gera, bi instrumento gera. Eta gero nola erakutsi hori hitz batean aniztasun hori. Lehendabiziko diska edo urre kolorea duen diska horretan daude transkripzioak, Aitorrek Maixuk egindakoak, egile handiak, batzuk euskaldunak, Sarasate, Guridi, beste batzuk kanpokoak, Eskarlati, Bibaldi, propio, formatu ontarako egokitu direnak, eta bigarrengo CD-an, zilarrezko kolorea duen CD horretan, gehiago dauka, noski, tradizioko musikatik, zelta musika deitzen den estilo hortatik, txistuko doinu zarran bilketa bat, aintzinako dantza batzuk ere badaude, pixka bat onda edo kontzeptu horretan dago. Beraz, kanpo asko xamar daude landuta. Poliedro entzuten duenak, xetasunez, nik uste edozein bikote, edozein duo entzuten denen aukera hori dela. Xetasun pila bat entzuteko. Eta hor datza netzako bikoteen grazia eta altxorra. Nik uste nik gehien maite dituten taldetxo die 2 eta 3koak musikan. Gu gozatzea juten geha eta nik uste hori transmititzen deula. Gure kontzertuk gozatzeko izaten diela. Nik ere hainbat jendeari izan diota zergatik eta entzungo dute, ikusiko dute bi lagun bere instrumentuekin maite minuta eta txoratzen, gozatzen. Eta hori gero transmitipiten da, nahitan egiz. Ez dakigu nola, baina ikusten deunagatik, erantzuneagatik ikusten deunagatik transmititu joan da. Zorionez.